Bikotea dira, Aritz eta Oiana. Aurdun geratu nahian daramazate azken urteak, baina medikuntzaren laguntzarekin ere ez dute lortzen. Oianak guraso izateko beste aukera batzuk planteatzeko garaia dela uste du. Aritzek nahiago du orain arte bezala alegintzen jarraitu. Oiana hasita, Iruna bertso 6.0 motzean. Zer da gure familia geranitazu, o
osoan enuke eta sentitu nahi antzu. Eman ezkero aukera, senar gaiaren papera, nik ondo bete dezaket lagun, hemendik aurrera, guazen azken saiakera, lengo gixan egitera, ta lortzez bada zure modura saiatuko gera.